azingoa. Amarra dieta, bai, hori da. Atia zabalik egongo da norbait berandutxo etortzen bada, así que azingoa. Nahi bazue jarri, bai. Egunon, amarrak bebadi eta azingoa, bai? Puntualidadea importantea data. Egunon danoi da mila esker hitzaldi interesgarri honetara hurbiltziagatik. Akaso jakingo dozue, baina gaurko hitzaldi honekin hasieria emongo dotzagu aurtengo ZTB jardunaldixetako ziklo honi. Eta aspaldi honetan mintzagai izaten dan adimen artifiziala izango da aurtengo jardunaldixen gai nagusia, beraz. Ondorengo astetan gai egunerokotasun ezbeteta dagon gai hau izango dugu mintzagai. Eta gaurkoa interesgarria gainera, gaurkoan be gaztien gandik ikasteko aukera eukiko dugulako. ZTB hori dalako, ezagutzaren ikasgela bat. Ezagutza zentrotatik, enpresetatik, kalera ataratzeko eta plazaratzeko erabiltzen dugun baliabide bat dalako. Beti esan izan dugu, Bergara historian zehar ezagutzaren herrixa izan dela eta hala izan da. Baina historian ez bakarrik. Gaur egunian be, hala da talen eurei komentatzen otzen iasko jardunaldixetan, gazte ikerlarixen jardunaldixetan, ni egixe esan emozionauta egon nintzala, zet dauzkagu, gaztiak ezagutza ikusgarrixa daukenak. Beraz, historian hala izan dan herrixa dan arren jarraitzen dugu bere horretan. Esan beharra daukat 3 bergatar diela, 4. ez da Bergarakoa, baina bai Baiarakoa Eskoriatzatik datorrena. Beraz, badaukagu ondiokan be ezagutza horren oinarrixa, herrixan eta Baiaran. Honekin esan nahiko nukena da, iaz beni emozionaute honitzan hitzaldi honetan, eta gaur beustot ala izango dela, ze arro egon geinke daukagun gazterixiaz. Dauken ezagutza maiaz, eta hori pentsatzen dut ezinbestekoa dela gizarte moduan aurrera einalizateko. Beraz, zorionak zeuei, badakite ez dela erreza, ezagutza handixa daukagu gaztien arloan, arlo desberdinetan, baina baitxa zientzian be, eta zientzia bada arlo bat, norberaren biziplan aurrera etaratzeko, zailtasun batzuk be badauzkanak, beraz, zorionak zuen aukera itziagatik eta hortan aritziagatik, zuen ibilbideagatik eta seguro etorkizun oparo bat eukiko dozuela baitxa. Mila esker, gaurkoan gurekin zuen ezagutza hori partekatzearren, mila esker etorri zaten da noi, antolakuntzan ibili dien horrei eta besteik barik, espero dut aurtengo gaurko hitzaldixa eta aurtengo jardunaldixa danontzako interesgarrixa izatia eta oparua izatia. Mila esker, eta ja eurei emongo dotzet hitza eta hasiko ga ekitaldixak imane. Eskerrik asko. Entzuten da? Bai, ez? Bueno, eskerrik asko gonbidatzearren eta zuedan nahi etortzearren. Gu ikerlanetik gatozen 3 ikerlari ga, eta gaurrengo berba adimen artifizialaz. Gure txarlean izenburua da adimen artifiziala, oinarrietatik sorkuntza eta industriara. Izango da pixkat gure helburua erakustia adimen artifizialan oinarriak eta hau industriara islatzeko bi adimen artifizialaeko arlo berri batzuk erakustia eta adibide batzuk erakustia. Eta bueno, hasieran boazteko presentau ingoa, ni naiz Jokin Labaien, Bergarakoa naiz. Oin ikerlari moduan itxen dut lan ikerlanen, adimen artifizialeko taldean, eta aurretik inebane doktoretza adimen artifizialian, makinetan gertatzen dien failloak detektau eta diagnostikatzeko algoritmoak investigatzen, eta horren aurretik ineba master bat adimen artifizialian eta matematikako gradua. Bueno, ni Beñat Arrieta naz, ni Eskoitzakoa, hemen infiltrau bakarra.
Eta, bueno, ikasi nauen fizika, master bat inauen adimen artifizialei buruzkoa, eta oin ikerlanen hau doktora dutza egiten. Nabil lantzen modelo batzuk serie temporalak eta irudixak ustartzeko, eta modelo multimodal hauetatik informazio ataratzeko aplikauta kanpo ezberdin posible mordo batera. Oingoz industriarako nabil, baina izen lehike zabaldu lehike medikuntzara, zabaldu lehike okurritza jakun beste dozein esparrutara. Hoxe. Apa, ni Jon Irudetan naiz, ingusarkoa. Eta, ni behi ikerlaneko adimen artifiziale taldean doktoretza egiten nahi naiz. Eta nire kasuan, Fidelity Learningan ikuna itxiot tesisa. Eta, gero azalduko dutzuet zer dan eta ze aplikazioa dauzkan honek. Nien naiz ikerlanekoa, baina presenta bengo naiz ja. Ni Uxue Lazkano naiz, nik zik biogunen itxendo lan gero daukate bebain ere ikerketa taldiei buruzko informazioa, baina nik biokimika ikasi neban Bilbon, da gero ineban bioinformatikako master balenengo, eta gero posgradu bat datuen analizia eta adimen artifizialian Bartzelonako Unibertsitatea Barcelonan, eta ontsenago doktora dutza egiten bioinformatikan zik biogunen, dela Samudioko Parke Teknologikoko zentro bat. Eta bertan egiten dutena da, prostatako minbizi metastasikoan aztertzia ospitsaleti datozen laginak eta markadore molekularrak topatzia, ordenagailuak erabiliz. Eta nik ingotena da, erake esplikauko dabe pixkate teorizia edo, eta nik jarriko tzuete pare bat adibide, zela erabili leiken adimen artifiziala biomedikuntzako arloan. Presentazioan zehar aurkide hau jarraitzuko, esan bezala oinarritxetatik hasiko ga, pixkat zuek ulertzeko zean adimen artifiziala, zati hau nik ingot, gero behinatz hartuko da sare neuronalak zedian azaltzeko, eta pixkat erakusiko eskuzean ia sortzaia, eta gero Jon Iruretak Federated Learning izeneko iako arlo bat esplikoko eskuzean, eta bukaeran erakutziko zugu hiru adibide erakusteko zetan erabiltzen dugun adimen artifiziala. Lehenengo eta behin, ze da adimen artifiziala, ez? Adimen artifiziala da informatikako arlo bat, daukana problemak ebaztia dauka helburu, eta problema honek ebazteko datuetatik ikasten dau. Orduan, gero, lehenengo egin behar, entrenau modelo bat, zuk biozun problema hori ebazteko. Eta behin modelo bat entrenauta dagoenean, datuak sartzen jakonean, emangozko erantzun bat. Hemen, lehenengo eta behin, nahi dut itxia konparaketa bat pixkatu bizitza errealakin, eta nahi dut esplikatzia historia bat, zaldi batena. Hemen, zaldi honi galdetzen zotzen egun bat, aber ze egun tokatzen zen, adibidez, azteuntako ostirala, ze egun izan bida. Urriako 25, ez? Joten zen, 25 ostika da lurran kontra. Eta danak flipa bitzen zeben, ez? Galdetzen zotzen adibidez, asteazkena ze egun tokatzen zen, eta joten zen, 23 ostika da. Eta, jendia pentsatzen zen, hau izango da, bere jabian trampa bato, eta egun baten bere jabia ezeban, inzotzen galderia eta berriz azertau zeban. Eta intzen beste proba bat. Urrengo baten, jarri zotzen zinta bat begixetan, eta galdetu zotzen, eta ezeban jakin erantzuten. Orduan, hau pixka da modeluekin gertatzen da. Batzutan ematen dau, zehozetan ona dela modelo bat, baina ez da bil ondo ikasi benetan gure problemia zein dan. Kasu honetan, zaldi hau zan kapasa urduritasuna antzemateko. Orduan, imaginau galdetzen zotzela ostirala aber segun zan. 25 da, ez, hile honetan. Baina, 24. ostikadan mundu guztia zeban urduri eta begira gora botata aber noiz bukatuko zeban. Eta hori antzemateko gai zan zaldixa eta geratu itxe zeban. Eta, modeluekin batzutan berdina pasatzen da. Imagina dukugula modelo bat, irudi bat sartuta esaten dozkuna ze animali dan.
Kasu honetan, sartzen jau irudi hau, eta esaten duzku panda badala 70%ko konfiantziakin. Baina, klaro, modeluai sartu aljau edo zer gauza. Sartu aljau saratia dan argazki bat. Hau ez dugu inoiz ikusi modeluak. Eta orduan, erantzun bat emangozku, ez da nahi izango logikoa eta seguramente konfiantza gutxikin emangozku erantzun hau. Kasu honetan, hau sartzerakoan, dala irudi bat, balore oso txikisa dauzkana, esangozku medusa badala, baina 8%ko konfiantziakin. Eze pasatzen da, lehenengo irudixai, bigarren hau batzen bajau. Guri gizakiontzat ez da aldatu ezebe, ze aldaketat txikisa dira, eta guretako panda bat segitzen da izaten, ez? Baina modeluak, kasu honetan esango dozku, tximinua dela 89,5%ko konfiantziakin. Eta hori da, benetan, modelua ez dela ondo entrenau eta ez dela robustua aldaketa txikixekiko. Ze pasatzen da, kasu honetan, igual ez da inkritikoa, baina hau balin bada kotxe baten sartuta daukagun modelo bat eta konfunditzen badau stop seinale bat, 120ko abiadurako seinale batekin, igual bai izan leiket kritikoa. Orduan oso importantia da modeluak entrenatzerako orduan 3 fase bereiztuko nitxunik. Lehenengo, ondo formulatzea zein dan problemia eta zein dan gure helburua, ze datu dauzkogun kontuan hartuta, ze modelo aldogun sortu, datuen dagokionez, eukibio datu kopuru minimo bat, datu honek izan bidaia kalitatezkoak, eta ezin dira sartu modeluan datuak datozen moduan. Inbia dana da preprozesamendu hon bat, gu nahi dugun helburua lortzeko lagunduko duzkuna. Eta modelua definitzerako orduan, hartu behar kontuan, ze datu mota daukogun, zen bat datu dauzkogun, balin dauzkozu datu gutxi, ezin dozu modelo oso komplexu bat entrenau. O balin dauzkozu irudixak, modeluak eukibiako dau kontuan, irudixak diela eta eukibiako kapazitatea irudixak prozesatzeko. Modelo eta nabil horretan, baina azkenian zea modelo bat, ez? Modelo bat izan leike, adibidez, erabaki arbola bat. Kasu honetan, modelo honek, hemen ajustau biadien parametroak dira arbola hau eraikitzia. Zu daukozu datu batzuk, adibidez, kasu honetan, etxe bizitzen presioa zehaztia izango da helburua, eta zu daukozun datuetatik modeluak sortuko dau arbola hau. Adibidez, zentruan hemen etxe bat, Artekalen, 70 metro karratukoa, eta 15 urteko, oindala 15 urte sortu zana. Kasu honetan, modeluak hartuko dau bide hori, eta esangozku bere presioa ertaina izango dela. Problematika berdina izan leike bai definitzia, modelua izan leike zuzen hori definitzia. Ikusten bau tamaina eta presioa zuzenki proportzionala diela, eta tamaina gero ez da ondixoa izan, orduan presioa gero ez da ondixoa izango dela, igual bakarrik definitziakin zuzen honen ekuazioa nahikoa dugu. Azken finean, modelua izan leike gure problema ebazteko parametro batzuk ajustatzea biadaben edo zer gauza. Oiko problemak izan lehizke zailkapena adibidez, imagina duko gula modelo bat, txakurrak eta katuak bereizten ditxuna. Sartzen bajau irudia hau izangozku txakurra dela, eta sartzen bajau beste hau izangozku katua dela. Modelo hau izan leike bai kantzerra detektatzeko modelo bat. Problema simpletatik jungeinke medikuntza barruan adibidez kantzerra detektatzeraino. Eta honen efizientzia askotan da altu haua profesionalen efektibadia baino.
lehen esan bezala, modeluak bai erregresiorako aldia erabili. Ikusten bozu, tendentzia dagoela datuetan, eta aldozula model hau zuzen baten ekuazioakin, hori izango da gure modelua. Erabili leike baitza industria barruan adibidez, objektu detektoriak dare, eta hau adibidez erabili leike, piezetako argazkixak prozesatzeko, eta esateko, pieza baten aber fallo dago noez, eta fallo hori zemotatakoa dan. Baitxabe, dare itzultzaile neuronalak. Gaur egun Googleko traduktoriak azkenian betik modeloa dauka hizkuntza batetik bestera itzultzeko. Adibidez, sartzen jatzu input moduan, how are you, eta emangozku euskeraratuta zelan zaude. Modelo honek azkenian eukibia kapazitatea prozesatzeko testua eta jakitzeko hitz bat bestian aurretik doian oez. Hartu hau kontuan hitzen arteko konexioak. Eta diak modelo komplexu hauak. Gaur egun modan daren chatbotak bai, ChatGPT eta honek, azkenian dauke modelo bat azpitxik, zugitzen jatzu galdera bat eta galdera horri erantzuten dutzu. Ematen dau, beste pertsona dagoela ordena horian beste kaldian. Problema honek, azkenian lehen esan bezala izan lehizke, o problema oso simpliak o problema komplexuak. Problema simpliak, adibidez, problema linealak, dia aldagaien artean harreman zuzena dukenak. Proportzionala diena. Bat handitzen bada, bestia handitxu o txikitxu itzen da, baina predizioak dia aurre esangarriak. Problema ez linealetan, eta gaur egun isa problemanak dia ez linealak, dependentziak ez dara inklaru, aldaketak dia aldakorrak eta predizioak dia komplexuak. Problema linealen artean, adibidez, topa bleizke klasifikatzaile linealak. Imagina duzko gula datu batzuk, darela hola banatuta, bi klasetan, nahiko ondo separau leizkela, kasu honetan gure klasifikatzailea izango zame bai, bi klase honek bereizten dituan zuzena. Ze pasatzen da, datuak hola baduzko, bi klasien arteko diferentzia hori zaila nian ikustia. Kasu honetan, ja zuzen batekin ezin dugu inklasifikazioa. Junbiako ginen funtzio ez linealetala. Kasu honetan, adibidez, zirkunferentzia bat izango zen gure modelua. Gero, problema lineal artean, bebai, dauzko regresio problema linealak. Azkenian ikusten dugu hori tendentzia badagoela gure datuetan, eta zuzen batekin aldoguna tendentzia hori definidu. Gure helburua izango zen, parametroak ajustatzea zuzen horren ekuazioa lortzeko. Kasu honetan, ikusten duzuen moduan, hasiera batean, zuzena modelua lehenengo iterazioan, zuzena gaizki botako dau, eta entrenatzen junala, gu dauzkogun datuekin, jungo da zuzena optimora hurbiltzen. Ze pasatzen da, gure datuen tendentzia ez lineala nian. Adibidez, kasu honetan, tendentzia sinusoidal bat daukogunean. Kasu honetan berdina, baina definidu bion funtzioa ez lineala izango da. Eta datuen bitxartez, kasu honetan be, ikasten jungo da, optimora heldu arte. Eta, gaur egun isa problemanak dia ez linealak, eta, hortarako erabiltzen dira asko sare neuronalak, eta, ontxe bainateke espliko gozko zedan. Eskerrik asko, Jokin. Vale, sare neuronalak. Seguro entzun dozuela danok edo isa danok sare neuronali buruz hitz egiten, ikusi dozuela argazki hauetakoren bat, o marrazki hauetakoren bat, saretxo mordo bat, puntotxo mordo bat, marra batzukin lotuta.
Baina, zer da sare neuronalak eta zergatik die gaur egun gehien erabiltzen dien modeluak, edo igual modelo baino, modelo familia. Esan biko gaukese, sare neuronalen barruan, daz modelo ezberdin mordo bat. Azteko, sare neuronalak daukien onena edo esan lehike, da modelo ez linealetarako, problema ez linealetarako oso ondo funtzionatzen daudiela. Eta gero gainera, kapasak die modelo berberakin, edo, modelo familia berberetik irten gabe behintzat, problema ezberdinak ebasteko. Hau da, sare neuronalak erabilileizke sailkapena itzeko, hau da, argazki bat eman da txakurra edo katua dan, erabilileike regresinorako, etxe baten karakteristika batzuk eman, tamaina, logelako purua eta bar, eta etxean presioa esateko, erabilileike detektatzeko defektuak eta defektu mota, segmentatzeko eta esateko defektua nun dauen, erabilileike itzultzaile bezala, erabilileike argazkiak sortzeko, marrazkiak sortutako marrazki guzti hauek sare neuronalen bidez sortzen die, orduen. Guazen ikusten zer dan sare neuronal bat. Sare neuronalak daz gizakion neuronetan inspiratuta, baina inspiratuta bakarrik, azkenean da programa informatiko bat atzatik dauena. Orduen, zer dauko neurona batek? Neurona batek dauko dendrita izeneko termino batzuk, eta neurona batek itzen dau. Dendrita horreitan impulso batzuk jaso, beste neuronetatik edo kanpotik datozen impulso batzuk, impulso horreik nukleoan pilatzen edo nolabait, eta heltzen danien muga batera, neuronak berak bere bustanetik, aksoia izeneko bustan ondatik, beste impulso bat ematen dugu. Orduen, sare bat azkenean da, neurona mordo bat elkarri lotuta, impulsoak pilatzen eta botzatzen. Zer da neurona bat gure iaren eremuan? Azkenean da, dauko sarrera bat, nahi beste aldagai, adibidez, etxe baten adibidera bueltauko gara. Eukigeik etxearen tamaina, metro karratutan, logela kopurua, komun kopurua, orduan. Neurona batek itzen dauena da, lehengo eta behin, jasotako zenbaki hauetako bakoitza, x bat, x bi guzti horreik, biderkatu parametro batzugatik. Parametroik horreik die, gure modeloak ikasiko ditun parametroak. Hau da, igual esango dugu, lehengo parametro hau txikia izan behar da, bigarren handia, joango da ikasten, oina salduko zelan ikasten dauen. Orduen lehengo itzen dugu guzti hauek jaso eta batu. Eta hortik irtetzen da zenbaki bat. Onaino da, guzti hau da lineala. Jokinek azaldu dauen modelo lineal horrein barruen sartuko zen. Gero zerritzen da, horrei aktibazio funtzio deitzen dan, funtzio ez lineal bat aplikatzen jako. Hemen jarri dut adibide bat, funtzio hau izan lehike, hori. Zenbaki oso negatiboak dienak 0an usten ditu, zenbaki oso handiak batean usten ditu, eta bat artean badauko olako kurba bigun bat edo, erpinik gabeko kurba bat. Orduen, guzti hau, hemen dauen guzti hau izango litzake neurona bat. Eta hau da, sare horreitan borobiltxo batek adierazten dauena. Orduan, hemen zer daukou? Daukou sare neuronal bat, daukona sarrerako kapa bat, daukona bi neurona, irterako kapa bat, daukona neurona bakarra, eta bagero hemen kapa okultuak deitzen jakonako, kapa eskutuak, kapa eskutu bat, 5 neuronakin, ezta? Orduan, honek balio lehike, berriz be, etxien presio horretarako problema hause ebasteko. Eman metro karratuak, eman logelako purua, hauetako bakoitzak jasotzen ditu bisak, esan dutena, batu, funtzioa aplikatu, hauetako bakoitzak itzen dau zenbakitxo ezberdinak bitarkatu da batu, gero guzti hauen funtzioa aplikatu berriz batzen da, hau da azkenien sare bat diena prozesua errepikatzen behin da berriz. Eta, esan dut, modelo bat beharren dela modelo familia, jolastu geike gauza mordo batekin. Jolastu geike sarrerako kapan jartzen dutzaun neuronako puruaz, irterako kapan jartzen dutzaun neuronako puruaz, kapa bakoitzian jarri geike neurona gutxi hau edo gehi hau, kapa gehi hau sartu geike gutxi hau, da guztiz flexiblia eta guk ikerlarisok aukeratzen dugu problema bakoitzerako ze forma auki behar dauen eta hori dana. Irteran, esan dut, irteran jarri leike neurona bat baino gehi hau. Beraz, eman biharrien presioa bakarrik, eman leike adibidez, eukiezkero datu egokiak, ikasi leike sare neuronal batek, esaten, etxiaren presioa zein izango dan, eroslearen adina zein izango dan, eta zenbat denbora tardaukoun etxe hori saltzen. Nahiko zaila izango da modelo hori ondo eraikitzea, baina posible da. Edo, esan geike, hiru zenbaki ematen duzku, hau handiena danian, nahi dago esan, hori, etxea izango dela, presio altu baten salduko dela, presio ertain baten eta presio baju baten. Guk erabaki geiken, zenbateko konplexutasunaz nahi dugun ebatzi problema. Orduan,
sare neuronal bat, eta orokorrien iako edozein modelo, esan gehik edala ikasle baten antzeko zerbait. Orduen, ikasle batek zer behar dau ikasteko, behar dau lehengo ikasketko material bat, erorketa askea, baldin bazabiltzie fizikan ematen, beharko dau ikasleak problema batzuk, etxien lantzeko problema horreik, etxien edo gelan, eta beharko dau feedback bat. Ez da nahikoa eun buruketa itxiaz, buruketa horreik espaldin baduz norbaitek esaten ondo inditxudan edo txartu inditxudan, gero joango naz azterketara, eta ingot azterketa dana, eta igual atarako tamar bat, igual 0 bat. Orduan behar dut, irakasle batek edo norbaitek, o interneteko programa bateko zerbaitek esatea ondo dazen problema horreik ebatzita edo ez, eta ikasikot ondo dazen horreik errepikatzen horri indotena, eta gaizki dindotenetan aldatu eta ondo ebazten. Eta ikasketa prozesu honen ostian, gai izango naz, ikasle bezala azterketara joan, eta euki, inoiz ebatzi ez duten problema bat, dana antzerakua ikasi duten problema guzti hauetara, baina berria dana, eta kapaz izango naz, edo ez, baina kapaz izango naz, problema hori ondo ebazteko. Azkenian, iako modelo bat, gauz antzeko bat da. Zer behar dau? Behar dau datuak, eta behar dau feedback bat. Eta behin guzti hori eukita, kapaz izango da, ikasteko eta orokortzeko. Orduan, guazen ikusten, kasu honetan esan dugu, ikasteko ikasle batek feedback hori jasotzen dau irakasle baten bitartez. Zer beharko dau, ia batek zer behar dau, kasu honetan, irakaslea da kostu funtzio bat. Orduan, zer da kostu funtzioa? Kostu funtzioa da, nik problema bat eman, adibidez, bueltatzen gara, txakurra takatuan problemara, eta iak esaten dau argazki bat ikusita, txakurra dan edo ez dan. Ez dut azalduko gintze, kostu funtzioak ezberdinak esan daitezke, ez gara sartuko formula ulertzera, baina txapeltsua daukien i hauek izango die gure modeloak emandako erantzunak, eta txapeltxorik ez daukien i hauek izango die benetako erantzunak. Kostu funtzioak itzen dau guzti hori hartu, konparatzen dau makinaren erantzunak eta benetako erantzunak, eta ematen zenbaki bat. Orduan, zenbaki hori dazkenean, nota jartzen duten irakasleak, eta hortik ikasleike. Guazen ikusten entrenamendua zer dan, seguruenik danok entzun duen hitz bat da, ez hau entrenatuta dau edo ikasi dau zerbait, zer da ikaste hori, makina batek ez dugu bezala, ez da jartzen makina buruketak ebazten, ez da orduen, lehengo, definitzen dugu, modeloa. Modeloa definitzia kasu honetan izango da, zenbat neurona dauko hemen, zenbat kapa eskutu, zenbat output, adibidez, guazen jartzen. Nahi dugu, irudi batzuk sartu eta esan dan txakurra, katua edo untxia. Orduen, lehengo, sortzen dugu sare bat. Daukona, sarreran, pixel beste neurona, ez dut jarri pixel beste, lau pixeleko irudirik ez daukogu, baina, pixel beste neurona, eta irteeran, zenbat klase, 3 klase, lehenengo zenbaki hau, handiena bada, txakurra, izango da erantzuna, bigarrena, hori, modeloak erantzuten badau, zenbaki handien hemen katua, eta zenbaki handien hemen, izango da untxia. Orduen, ikasketa prozesua da, sartzen dut hau, input bat, irudi hau. Irudi honetan, azten da, lehen esan dako prozesu guzti horrekin, hemen zahartu. Biderkatu zenbakiak daukon pixuekin, urrengo neuronara pasau, biderkatu zenbakiak, prozesu guzti horrei ditzakako aurrera propagazioa. Hau da, zuk input hori eman da, doie biderkatzen, kapaz kapa aurrera joaten, eta lortzen dugu output bat. Orduen, modelo honek esaten dugu, euneko 10 ziur dala txakurra, euneko 70 ziur dala katua, euneko 20 ziur dala untxia. Nahiko gaizki. Hasieran modeloak ez daki ezer. Zuk jarri dozun parametro guzti horreik, ondikan ez dago ezer ikasi, modeloak gaizki ematen dago emaitza. Berdera esaten dugu, nire ustez katu bat da. Beraz, dauko erantzun txar bat, sartzen dugu lehen esan bezala, zein dan benetako erantzuna txakurra da, eman duzku katua dela, beraz, kostu funtzioa ez da nota bezala, da pixkat alderantziz, kostu funtzioa da zenbateko gaizki indauen. Beraz, saiatu behar da hori 0-raino jaisten. 2,3, da kostu funtzio bat nahiko handia. Orduan, urrengo pausuari, eta hau da igual hemen dau ikasketaren mamia, atzera propagazioa ditzakako. Ez gara sartuko detailetan, baina itzen dau. Emaitza hau eukitzeko, neurona hauetako bakoitzeko pixu guzti horreik, zenbateko influentzia euki daude, hau guzti hau kalkulatzen da derivatuen bitartez, orduen, atzera propagazio honetan, adibidez, neurona honetan, pixu hau izan da handia eta lortu dugu hau 0,2 izatea, baina izan ezkero pixkat txikiagoa igual 0,1 izango zen. Orduen, ikasten dau pixu horreitako bakoitza apurtxo bat tuneatzen, pixkatxo bat jaitsi, pixkatxo bat igo edo mantendu, eta hor dauko ia pixkat ikasita modelo hau.
errepikatzen dugu prozesua berriz be. Orduen, guazen esaten berriz indo gauza berbera, sartu dut zau, eta ikusi aurreko rondaren ostian, baina esaten dugu, uneko 50 ziur katua dela, lehen baino pizkatu beto, ondion ez dago asmatzen. Baina, 0,4 txakurra hurbiltzen dabil, kostu funtzioa geisten dabil. Errepikatzen dugu berriz prozesua. Ja gero eta ziurro, ja dau 0,6 uneko 60ko ziurtasuna txakurra dela. Errepikatzen dugu prozesu hau behar beste aldiz, eta helduko da punto bat, ja modeloak ikasi dauena, eta zen dauena, uneko 98 ziur txakurra dela, eta isaz ziur ez dela beste horregitako desar. Orduen, hemen geratu geik entrenamendua, eta esan jazta, modelo honek ikasi dau. Esaten daunien ikasi dau zer da, guk gure entrenamendu hortan erakutsi dutzau argazkiak, txakurrenak, katuenak, untxienak. Orduen, sartu eskero beste edozein argazki ez dana erabili entrenatzeko, badibidez, hau, ez da egon entrenamendu fasean, sartzen dutzau argazki hau, eta ziurtasun handixaz esan leike txakurra dala. Oin berriz, voltatzen az lehen jokinek esan dakora. Zer erakutsi dutzau eta zer ikasi dau. Sartzen badaldin badotzat, gauza hau, ezin gara fiau modeloak zer esaten duzkun. Esan guzku, ziurtasun bat hemen, beste bat hemen, baina nik argazkiekin entrenatu bot, ez dau jakingo marrazki bat zailkatzen. Eta marrazkia eskasa baldin bada, seguruenik ondion txarra. Beraz, hau da, beti presente eukin behar dugun, gauza horreitako bat, modelo bat entrenatu eta gero. Noraino dan kapaz aurre esateko, eta zer dauen bere esparrutik kanpo. Orduen, esan dut, sare neuronal bat, izan leikela, eukileikela nahi duen forma, nahi beste kapa, nahi beste neurona, orduen, aukera bat da irterako kapan, sarrerako kapan beste neurona eukitzia. Hau da, sarrerako kapan irudi bat sartu eskero, irterako kapan beste irudi bat bueltau leike. Edo, ingeike edo zen gauza, izan leike irterako kapa handiagoa, sarrerakoa baino, eta sarreran testu txikitxo batekin irudi oso bat sortu, orduen, behin ikasi dugula funtzionamendua sare neuronal batena, jolastu geike, eta eskin geike, isa edo zen gauza. Hemen inciso txikitxo bat ditzen dut, esateko, neurona lehen azaldu dut zara, zemaki batzuk batu, aktibazio funtzio txiki bat, eta listo. Neuronan barruan be, daz neurona mota ezberdinak, prozesu ezberdinetarako egoki hauak izan ditxezkenak, adibidez, transformerra da, neurona bat, lehen sare baten esan duen bezala, neurona bat zala, zemakiak batu eta funtzio txikitxo bat aplikatu, guzti hau be izan lehiken neurona bat, eta adibidez transformerrak erabiltzen die hizkuntzarako. ChatGPT moduko modeluek edo itzultzainen neuronala bezalako modeluek erabiltzen dituzte olakuak. Edo sare konvoluzionalak. Konvoluzionalak erabiltzen die irudietarako. Badie neurona espezifikuak hobeto funtzionatzen daudenak irudiekin. Edo LSTM hauek, adibidez, serie temporaletarako hartzen daue kontuan datuen temporalidadea. Orduen, lehen esan dakua. Adibidez, itxurontako modelo batei, irudi bat sartu eta irudi bat atera. Zer erakutsi geike? Erakutsi geike modeluai, irudi batei sarata kentzen edo sarata sartzen. Orduen, erakutsi eskero, olako irudi batei hemen ikusten da gutxi gora bera katu bat dala, baina, dau nahiko zikin irudia, nahiko saratatxu, ikasleike sarata kentzen. Prozesu hau errepikatu eskero behin da berriz, honei sarata kenduta, hau lortuta, honei hau kenduta, sarata kenduta, katuan irudia lortu, azkenian sortu geike modelo bat, nun sarata hutsa sartu, eta sarata huts hortatik abiatuta lortzen duena irudi bat. Orduen, Stable Diffusion moduko modeluak, ez dakit norbaitekin inoiz erabiliko zituen, baina edo ChatGPT atzetik daukon sortu irudi bat, katu batena, txapel batekin, eskoba baten gainean. Eta sortzen dutzu, ontan oinarrituta daz, gerdauki atzetik hizkuntza gehituta, baina da, sortzen daue irudi bat, sarata hutsa dana, gero kontrolatzen daue pixkat, sarata ontatik, zerra hasikentzen, eta sortzen duzu azkenien lortzen duzu irudi berri bat. Edo adibidez hori da, lenguaia naturala erabilileikien modeluak ChatGPT edo itzultzaileak moduko modeluak. Zertan oinarritzen die, zela planteatzen die problema hauek, zela planteatu, elkatzaile baten erresa da nota jartzia eta esatia, asmatuko zutxakurra dan edo ez, azkenien hizkuntza eredu bat be, zailkatzaile bat bezala entrenauleik, da zukemon testu zati bat, eta elkatzaileak eman behar dutu zein dan azkenengo erantzuna. Kasu honetan, izan beharrien txakurra edokatua, daukotu iztegi osua. Eta aukeratu behar dugu iztegi osotik zehitz dan egokiena. Baina, entrenatu geike modelo bat ontarako be. Eta esan, katuak erraz harrapatu du, dauko hemen iztegi osua,
eta esan, abako izateko erantzuna probabilitatea da, esebez. Abade, esebez. Gai esoran alfabetiko kidanak ikusten, eta igual xaguak irabazitzen dau. Orduen, bakatuak erraz harrapatu du, xagua. Orduen, ChatGPT bezalako modeluak atzetik hau daukie. Zuk, ematen dutazu galdera bat, hasten da erantzuten, eta behin hitz bat erantzun dauela, berriz ejekutatzen dau, eta zentzu, urrengo hitza izango da, izan dau kalkulo guztiak, eta hau, berriro hartu. 3 hitz hauek esan da, urrengo hitza izango da baita doia erantzuna sortzen hitz esitz. De hecho, hori da ikusten dana pantailan, zuk zer galdetutakoan, hitzak doia irtetzen. Nahi dago esan, hitz bat irtetzen den bakoitzeko, atzetik kalkulo guztia hau itzen dugu. Gero, berriz esangot, erabiltzen dien neuronak, ez dira hemen esan duen neurona horreik, die transformerrak, atzetik dauko askoz lan gehiago, baina, oinarri bat azkenien, hau izango litzake. Eta, hoixe da. Oin Jonek azalduko dutzue zer dan federated learning, da, zergatik izan lehiken hain garrantzitsua industrian, da egunerokoan. Bueno, egunon, nik oina aurkezpeneko azken zati teknikoa emangotzu, baina, saiatuko naiz nahiko xamurra izaten. Orduan, suposatzen dut, inork ezebala lehena bentzungo federated learning hau zedan, ni gaur egun tesisa gai hontan itxen dut, eta oindala 2 urte be ez nekin zezan. Orduan, nahiko normala da. Horretik, guztoko jotan hasiera batian, pixkat, zuen arretia edakartzen saiatzea behintzat. Eta hortadako, hemengo esaldi hau jarriot. Hau da, Cambridgeko idakasle baten esaldi bat, eta berak hemen esaten da bena da, adimen artifizialen etorkizuna federatua dela. Hau da, federated learninga erabiliko dela etorkizunean adimen artifizialean beti. Orduan, zer da teknologia hau, izan be, olako pertsona batek hain garrantzitsua izango dela esaten bada, kontuan hartzeko moduko zein leike. Azteko nedi guztoko jatan lehenengo, adimen artifizialean benetako aplikazio batzuk azaltzea. Izan behoin, beinatek esan dabe moduan, oso ondo da ulertzeko, txakurrak eta katuak desberdin ditu modelo basean azaltzea, baina gudi benetan ejabo edin interesatzen. Hori ez da oso aplikazio praktiko bat. Baina, en cambio, adibidez zertako edabikileiko adimen artifiziala edo guk egunerokotasunean nun erabiltzen dugu, izan bedanok erabiltzen dugu. Adibidez, gude mugikorretan, gu mezu bat idazten egazenean, mobilak zuzendu itxozku idazten honitza, edo eta proposatzen dozku urrengo hitza zein izan liken. Horratzean, adimen artifizialeko modelo badago. Gero adibidez, mobila iziridi edo zehoz eskatzen baldin bajat, deitxu haitxai, horrek atzetikan, nik esan dotana ulertzen dau, prozesatzen dau eta zehoz eitzen dau. Hori be, modelo baten bidez eitzen da. Gero be, oso interesgarri xadia, medikuntzan adimen artifiziala dauzkan aplikazioak. Adibidez, jokinek esan dabe moduan, inleikena da irudi bat eman, eta irudi hortan aber kantzerra dagoen edo ez ikusi. Azkenian medikoe laguntzeko. Baina gero be, posible da adibidez, analizi batzun emaitzak eman, eta modelo batek esatia, analizi hau dauzkan pertsona batek, urrengo 10 urteetan bihotzeko bat eukitzeko probabilitate altua dauka edo bajua dauka. Orduan medikuntzan aplikazio real pila da. Eta gero be, asko ibiltzen dira, finantzen arluan, bankotan, izan be adimen artifiziala, baduka gaitxasuna pixkat etorkizun aurre ikusteko. Orduan oso interesgarri dira, adibidez burtsan, jakitzeko akzio batzuk noiz edosi, noiz saldu, zerrein, ez da. Baina, lehena bazoldu den moduan, adimen artifiziala ez da magia. Eta edozein modelo entrenatzeko datua behar ditugu. Eta nik adibide hauek ez ditut hausaz aukedatu. Adibide hauek aukedatu ditut, izan be, hauetan datuak lortzia oso zaila da. Segaitxi dain zaila datuak lortzia? Mugikor bakar batek, ospitxal bakar batek, banku bakar batek, ez ditxulako nahikoa datu sortzen. Baina, kado hemen, pentsa holik etzue, bakar batek ez, baina azkenian, mobil mordo dauzku. Hemen danok mobil badauku, mezu pila idazten ditugu, asko erabiltzen du mobila. Gero, ospitxalak, zenbat ospitxal dauz, Gipuzkoan, Euskadin, mundu mailan, ez da? Eta bankuak, ade gehiago. Orduan, nahiko logikoa ematen dau, pentsatziak, bakar batek espaldin baditxu nahikoa datu sortzen, inbiako duguna da, askok sortutako datuak elkartu. Orduan idei esango litzake, nire mobilak ez ditxu nahikoa datu sortzen, baina hemengo danon datuak elkartzen baldin baitxugu, igual zehozik ninke. Ospitxalekin berdina eta bankuekin berdina, ez da? Orduan horrea, datu asko ukiko genituzkenez, itxe eukiko genuke modelo oso bat entrenau, eta gero modelo hori erabilitze eukiko zeben ospitaldanek, bankudanek, edota mugikordanek, ez da? Baina hemen adazotxoa dago, eta adazua ez da teknikoa, baizik eta legia da adazua. Izan be, legiak dauz datuen babesa Europa mailan arautzen debenak, ez da? Gero Europan, gero eta regulazio gehiago dau adimen artifizialen inguruan zehazki. Eta horra zertzen da, modeloek zein leiketen,
modelo hauen datuak nundikan urten lizkian, edo zer errespetatu jadeben horiek, ez da? Eta ja, gaur egun, regulazio honek, lege hauek, benetako eraginak eduki dituzte Europan adimen artifizialian. Zergaitxik? Adibidez, Facebookek, oin meta deitzen dela, oin dela gutxi oso modelo potenteak entrenatu zituen, chat GPT estiloko batzuk edo, baina are hobiauak, eta hauek adibidez Europan ezin ditugu edabili entrenatzeko ezebelako Europako legia errespetau. Gero be, Appleekin berdina gertatzen da. Azkenengo modelotan, bere mobilan amazixan, adimen artifiziala sartu debe, eta Europan ezin dugu edabili, beste ben regulazioa bestabelako betetzen. Orduan, hau ikusitza, pentsaulik lege honek suposatzen da bakarra dela, Europan teknologikoki pixkat atzeatuta geratzia ez da. Baina, pixka gehiago pentsatzen botan, nik usteot garrantzitsua olako regulazio eukitze bebai, izan be azkenean nik nire bankuan daukatan informazioan nedia da. Nik ez nahi hori hortik ansia ribiltzia, naiz eta modeloan bat entrenatzeko izan. Nik mobilan kuadrille bialtzen jatan mezu bat, kuadrille bialdu jat. Ez nahi hirugarrengo batek irakurtzia ez da, niri igual jat modelua ona otxarra entrenau, hori nire informazioa da. Orduan, klaro, horako regulazioa baldin baduzku, zein gau. Bakoitzak bere gailuakin modelo bat entrenau. Esan doia, hori ez dela bideragarrisa, izan be oso datu gutxi sortzen dira hor, ez da? Kasu hauetan erabiltzen dau federated learninga. Federated learningak albidetzen dozkuna da, gailu edo erakunde desberdin artean, elkarlanean modelo bat entrenatzea, baina beti datuen pribatutasuna errespetatuz. Nola errespetatzeu pribatutasuna? Datuak ez dira sekula gure mugikorretik, bankutik edo dalako erakundetikan urtetzen. Orduan, honek pixkat arradu ematen dau, izan be oinarte esan dau beti, datuak oso garrantzitsua diala, datua bihar diala, eta ni hemen esaten nahi naiz, elkarlan nahi likela, datua partekatzegaik. Orduan, lehenengo federated learningen intuizio bagadatzeko, adibidetxo bat gorritxu jatan da, espero lagungarri izati ulertzeko. Orduan, suposau, bi ikasle dauzela, ez da? Behinate jarri damen abidekin pixka segi duta. Eta ikasle hauek, hurrengo aztian matematikako azterketa dauke. Orduan, bakoitzak bere liburua dauzka eta ikasten azten dira. Ikasteko zeitzen ebe, puntiak, ez da? Problemak ebatzi eta ikasten doiaz. Baina, kontu datzen dira, bakoitzak bere kabuz ikasitza ez debe azterketa gainditzuko. Orduan, ados jartzen dira eta klase hostian liburutegi da juteko edabaki sartzen debe, ez da? Orduan, bakoitzak bere punteak hartzen ditu eta liburutegi da juten dira. Han, elkarlanian jarduten dira bisak ikasten eta liburutegitxeakan urtetzen dira sartu zianian baino gehiago jakinda. Eta pixkat, hau da federated learningen idea. Izan be, konturatzen basate, liburuak ez dira etxetik urten. Liburu hauek izango liazke gure datuak. Etxetikan urten dan bakarra, apuntiak dira. Hau da, liburu horietatikan ateratako ezagutza bat. Orduan, kado, hau hola ikusten bau, honek emateu pixkat, trampa dala, ez da? Izan be, liburuak ez itxugu ateratzen, baina apuntiak bai. Orduan, seguru alda apunte hauekin, ez da, atera duen informazio horrekin lan itxea. Pentsa egun pixkat. Gauzia ze da, liburutatikan apuntiak sortzia oso erreza da, ez da? Baina alderantzizko bidea itxek dago. Hau da, apunte batzuk eukinda, gai izango alzinaten zuek liburua berri dazteko. Argi dago gizakixok ezingo inukela odin, baina adimen artifizialakin inaldike. Ez, adimen artifizialakin bez da posible. Honen ingudan lan asko inda, da matematikoki frogatuta dago ezin dala odin. Orduan, azken finean, federated learninga ez da prozesua da. Da prozesuak, hainbat fase dauzka. Hor sartzen da, albo batetikan lehenengo informazioetatikan, datutatikan ezagutza ateratzia, ez da, apunte horiek itxe izango litzakena. Eta hor hainbat galdea dauz, adibidez, zer da punte hon bat, nola itxen dira punte honak. Gero be, kontuan eukibida. Zenbat denpora pasau beharko luke ikasle bakoitzak etxien ikasten. Izan be, ni juten naiz liburutegi da, ez ebezakitzekaik, beste pertsonei ezingo jalagundu, ejat informazio berridikan emango. Eta gero be, liburutegi izan, nola elkartzen da informazioa. Bazken finean, hauek diaguk gure egonerokotasunean itxen ditugun galderak eta ikerketan bidez, honi erantzuten saiatzen ga. Orduan espero honekin, pixkat intuizio bat eukitzia edo ideio edokorra federated learninga zedan, eta oin bai guztoko jatala, aplikazio erreal bat edo benetan federated learninga zedan azaltzia. Hau, adimen artifiziala marruan, nahiko berri izan zehose da. Honekin, 2017 urtean azizian lanian, eta hau, Google-eko proposau zeben itxea. Orduan, oin guztoko jatan, Google-ekuen lehenengo algoritmo di azaltzia. Badakitxola algoritmoa berba potolua dela, baina tranquil oso errezala ulertzeko. Orduan, azaltzeko beste adibide simple bat jartzea guztoko jatan. Orduan, oin ja, guazen ikasleak albo bate da lagatzea, eta demagun
bi ospital dauzkula. Adibidez, Donostik onkologikoa eta Estatu Batuetako beste ospital bat. Orduan, ideia zein da, hemengo zuzendariak berba itxen debe, eta ados jartzen dira, elkarlanean adimen artifizialeko modelo bat entrenatzen ere bela. Euden irudi medikotan, kantzerra dagon, edo ez jakitzeko, ezta? Hortarako esaten debe, bi parametro dauzkan modelo bat entrenabia debela. Hau kontuan edukin da, zein da Google-ekuek proposatzen den algoritmoa. Lehenengo pasua da, ospital bakoitzak, bere irudi medikoak erabilitza, modelo hori entrenatu behar dago, bere kabuz, beinatek azaldua den moduan. Hemen ez dago esebez berririk, ez dago elkarlanikan, ezta? Elkarlana urrengo pasu dator. Ja bakoitzak, bere modelua entrenatu da benean, elkarlanan fazia dator. Eta orduan, Google-ekuek ze proposatzen debe, ezta? Google-ekuek esaten debe, ezagutza hori, datutatikan ateratako ezagutza, entrenatutako modelo hori dela. Orduan, ospital desberdinekin bia debena da, euden modelua partekatu. Orduan, zein da ideia? Modelua partekatu eta parametroen bataz besteko itxea bakarrik. Hau da, onkologikoak esaten badau parametroak 5 eta 2 balio debela eta Estatu Batuetakoak 3 eta 4, ingo duguna da hauen bataz besteko bat. Eta orduan, Federated Learningan emaitza izango da, modelo bat 4 eta 3 balioa dauzken parametroekin. Orduan, zein da ideia? Modelo elkartu hori federatua bakoitzaina baino hobia izatea. Orduan gero, ospital bakoitzak modelo hori hartuko luke eta prozesua berriz errepikatzea dago. Hau da, inleikuna berriz gure irudiak hartu, entrenau, partekatu eta aurrera segidu. Egisa da, hau oso simplia dela eta hola entzun da, kriston tontak edixe ematen da bela. Kontuan eukibida, hau izen zala lehenengo proposamena, okurritxu inbiajatu, eta ez da oso komplexua egisa da, baina gero be egisa da, honek bizitza errealian, mundu errealian, ez da bela ondo funtzionatzen. Gaur egun asko ikertu da eta gauza askoz be komplexoak itzen dira. Orduan, azken komentadixo batzuk ez da, ideia printzipalak argi lagatzeko. Zer da Federated Learninga? Federated Learninga ez da adimen artifizialeko modelo bat. Baizik eta modeluak entrenatzeko modu bat. Zer bilatzen dugu? Modeluak elkarlanean entrenatzea, baina beti de datuen pribatutasuna mantenduz. Ez dira sekula gure mugikorretik, bankutik edota ospitaletikan urtetzen datu hauek. Eta orduan hori nola itzen dugu? Datua partekatu beharrean, datuetatik ateratako ezagutza bat partekatuz. Eta bitxikeria moduan, azken finean, esatia danok aprobetxau lekela Federated Learninga, izan be Androideko mobiletan dagoen teklaua, eta Appleen be deskargatze dago Gboarda, Googleek Federated Learninga erabiliz entrenatzen dago. Eta hause zan onarte zati teknikoa, eta hain jokinek eta beinatek ikerlanen indako aplikazio batzuk azalduko dituzte. Hain pixkat argi xau dauko zuela zedan adimen artifiziala, nahi du erakustia ikerlan barruan bi proiektu erakutzi gaitxugu, ikerlan barruan zetan erabiltzen dugun adimen artifiziala, adibide simple batzu dira, eta gero bezeruekin daukon beste proiektu bat presentauko. Lehenengo bi adibide honek ia sortzaian dara oinarritxutza, eta demo bat nahi gehien nitxia direktuan, baina azkenian arazo batzuk egondia eta bidixo bat erakutziko du. Hemen daukuguna da chat moduko bat, galdetzeko, dauko datu base bat ikerlanen, eta chat honen bitxartez aljauin galdera ezberdinak eta datu basean inguruan. Gu sartu gabe ikustera zedagon datu basean, galdera bitxartez taratzen dugu ezagutza hori. Eta adibidez, aljau galdetu, bixo dala. Ja. Mendik? Bale. Aljau galdetu edo zer gauza, eta aljau esan adibidez itxeko grafiko bat. Kasu honetan, esaten jau, dame un gráfico de series temporales, usted, con las ventas del mes. Guk idazten jau hau txatai, eta etarakozku berak direktamente grafiko bat
daka pasa, guk hor sartu dauko modelua daka pasa prozesatzeko guk indogun eskaria, eta datu bazian itxeko behiratzeko guk eskatu jauna, eta eskatu jau grafiko bat itxeko, guri itxeko grafikoa bai. Gero dauko bai, chat korporatibo bat, azkenian ikerlan barruan dauzkogu dokumento pila, PDF pila, eta dare lege desberdinak, ikerlan barruan dana daukogu PDF-etan gordeta, zein dan ikerlaneko horarixoa. Ze egun dauzkogun hartzeko oporrak ze egun dauzkogun. Greba bat inbiar bada zein dien gure eskubideak. Eta guzti hau daukogu sortuta chat bat galderak itxeko dokumentu horren inguruan. Ikusi zeinke adibide bat, galdetu jau, ze tematikan inguruan daukan informazioa, eta demontan sartu ditugu PDF gutxi batzuk, eta berak esan dozku, ez daukala akzesua. PDF baten dala de calendario flexible, huelgas, utilización de áreas de descanso, votaciones, eta galdetzen ma jau adibidez. ¿Cuándo es una huelga vinculante? Berak esan gozku. Según el texto proporcionado, una huelga en Ikerlan es considerada vinculante si al menos 2/3 de los votos son favorables a la misma. Eta da kapaz esateko, ze dokumentotatik etara den informazio hori. Adibidez, ¿cuál es el horario obligatorio de Ikerlan? Bera kapaza prozesatzeko hori, topatzeko dauzkan PDF-etan, eta emateko erantzun bat. Según el texto proporcional, el horario obligatorio de Ikerlan sería de 9 a 12:30 eta de 2 a 3:30. Eta gero ostiraletan, de 8:30 a 1:30. Eta esaten dutzu, ze dokumentotatik etara den informazio hau. Gero, erakutsi behotzuet beste proiektu bat, hau da bezeruekin, daukogu seguroze lagunarozekin proiektu bat. Nahi debena da automatizatzia, vitroceramikak apurtzen dianean, zuk etaratzen jatzu argazki bat, eta automatizatzia prozesuana detektatzia. Adibidez, vitroceramika horrek nun daukan apurtuta. Ze markatakoa dan, ze tamainotakoa dan vitroceramikia, zenbat zu dauzkan. Eta gero, informazio honekin, eurak erabakitzen dabe, norbait bialdu jaben etxera hori reparatzera, bakarrik reparazio badan, o vitroceramika oso aldatu jadan, eta hori. Da pixkat, prozesu honetan, dana askartzeko laguntzen dozku adimen artifizialak. Eta gure partetik hau izan da dana, ontxe usuek kontaukozku biomedikuntzan zela erabiltzen den adimen artifiziala. Eskerrik asko Jokin. Onja teorixia esplikau dozkuela, nik bi adibidetxo jarrikot, zela aplikau leiken adimen artifiziala biomedikuntzako arluan. Nik esan dutuen, ni Uxue Lazkano naiz, Bergarakoa naiz, eta oinen ere tesisa itzen nao zik biogunen, dala Samudioko Parke Teknologikoan dago ikerketa zentro bat, eta ni nao minbizi zelulen seinalestapen eta metabolismoko laborategi xan. Da laborategi experimental bat, baina ni bioinformatikari xan naiz, biokimika ikasi neban Bilbon, eta gero bioinformatikako master bat ineban. Eta hori, nire tesisa da bebai datuen analizi xan eta nago AECC-ko beka batekin. Eta orduan, ekarri dutzuet, bi adibide, bat pixka sinplia hola klasifikatzaile batekin
klasifikatzaile bat erabiltzen da bena, eta gero sare neuronalen adibide bat aurtengo Nobel sarixen inguruan. Esto zuela esan baina aurtengo 2 Nobel sari diela horren inguruan, gero ikusiko orduan. Lehenengo adibide honetan, klasifikatzaileen inguruan, lehenengo pausua dana da, galderia ondo esautzia. Nere kasuan prostatako minbizixak nitzen dut lan, orduan klinikan dagoen galdera oso garrantzitsu eta askotan oso zaila dana ebastia da jakitzia paziente badatorrenian ospitalera, aber daukana, ikusi dan sospetxa hori benetan prostatako minbizixa dan edo hiperplasia bat bakarrik dan. Ontarako askotan teknika invasiboak erabilibia die diagnostiko batera heltzeko. Azaltzeko pixkat. Prostatako minbizixa lokalizaua danean da, prostatan bertan dare zelula maligno batzuk eta hori aldatu itxen da pixkat prostatan zeluletako itxuria. Prostatako hiperplasian aldiz itxen dana da tamainu handitsu, baina zelulen egituria iguala da. Eta zela ingeinke modeluak erabiliz klinika doia zen pazientiei laguntzia. Hori, behin galderia ondo zehaztuta dukoguna, inbioguna da datuak batu. Erak esan dako moduan, hau da, importantiena, azkenean modeluak ikasten dabe guk erakuste geuna. Orduan, adibide moduan, halko ginen sartu historia klinikora eta jaso 10 urtetan ziar pazientien datuak. Zuek esan dako moduan, biako zan ospital bat baino gehiaukua. Orduan, pentsau, bertara heltzen ganean, askotan odol laginak eta garnu laginak hartzen dozku eta bertatik biomarkadore askoetaratze itxu. Orduan, importantia izango zen, biomarkadore honen datua jaso eta baitxa pazientian datu klinikoak bai edadi adibidez o beste proban batin bajakue. Behin datuak bilduta dauzkogunean, beste pausu oso garrantzitsu bat da preprozesaketa. Datu hone garbitxun biadie, porque imaginauko zuenez, egun orokotasunean faio asko dauzko. Orduan, oso importantia da denpora bat egotia datu hone garbitzen. Zaskenean, ontatik ikasiko dau modeluak eta datuak espaldin badare ondo, gero beti ongo die faioak. Orduan, importantia garbiketa hon bat itxia, datua falta badie bebai inputatzia dago, hau da, datu faltak darenian beste populazioko medizia erabili, importantia bebai datuak oso ikeukitzia, eta baitxa normalizazioa biharrezkoa danean. Behin datua garbisa euskogunean, bebai oso garrantzitsua aldagaiak aukeratu. Askotan aldagai asko eren artean korrelazioa nauta dare. Adibidez, gorputzeko masa indizia, alturia eta pisuakin errelazioa nauta dago, ez da biharrezkoa 3 aldagaiak sartzi, alturia, pisua eta indizia. Orduan, aukeraketa bat egon bia da. Hemen oso garrantzitsua da bebai, kontatzia profesionalen iritzixakin, ze igual erendako garrantzitsua dan variable bat, guretako datuak aztertzen ez da bena ematen, baina erak ikusten debela biharrezkoa dela. Eta gero ja behin datuak prest dauzkogunean, ja modelua entrenatzeko prest gare. Kasu honetan, gure galderia dikotomikoa dan, ez da, hiperplasia edo minbizixa, erregresio logistiko bat erabiliko ginuan. Eta azkenian ja prest gare, paziente berri bat etortzen danean klinikara, itxen dutzenean odola hartu eta genua hartu, biomarkadoria kalkulau, eta modelo honi eman, eta berak konfiantza batekin esangozku prostatako minbizixa dan edo hiperplasia badan. Hau dana, teorixan oso ondo dago, eta oso ondo urte asko doiaz modelo pila bat publikatzen, baina arazo oso importante badago gero ospitaletan erabiltziakin. Jakingo zuenez, medikamentuak bebai, laborategixan deskubritzen dienean, klinikara pasau guk konsumidu baino lehen hau, ensaio klinikoa pasau badabe, demostratzeko benetan farmako honek balio da bela. Iguala pasatzen da modelo honekin. Gaur egun, zelaixa hortan dago, dare itxen saiakerak, ensaio klinikoak farmakoekin inbiarrian modeluekin itxera. Orduan, gero benetan klinikan erabili alizateko eta medikoa konfiantziakin erabili alizateko. Eta oin jarrikotzuet beste adibide bat, sare neuronalekin, da oso desberdina problematikia, baina bebai da egizia esan da arazo bat, guk adibidez biomedikuntzan askotan topau izan gana. Orduan, ez dakit jakingo zuen, baina ondala gutxi irten die, ez dakit aste bete, hobi aste, irten die Nobel sarixak,
eta fizikako Nobel sarixa izan da, sare neuronala oinarrixak garatu zituen endako, eta gero kimikakua da sare neuronal honek proteinen egitura ebasteko erabili zituen hone be Googleekuak dip mainekoa ziren. Eta orduan azalduko zuetena da, bigarren Nobel sari hau atzian dagon modeluak zetarako balio daben. Esan dako moduan, proteinen struktura ebasteko modeluak die, baina ze die proteinak. Azkenean, gu proteinak lotzen dugu jaten dugunakin, eta baina benetan, proteinak die gure gorputzeko elemento basikuenak. Leku danetan dare proteinak, gure hilian, ezurretan, gibelian dana dago proteina osatuta. Baitza gure DNA replikatzen daben makinaria proteinak die, antigorputzak sistema inmunia bultzatzen dabenak proteinak die, eta baitza gorputz osua kontrolatzen daben hormonak. Orduan, oso importantia da, proteina honen egitura ulertzia, funtzioa ulertu alizateko, eta azken finean gorputza ulertu alizateko. Oindala urte askotatik jakina da DNA katetik sortzen diela proteinak, eta zela gure DNA kodifikatzetik aminoazido kate bat lortu leiken. Ontarako kodigo badago. DNA-ko trinukleotio bakoitzak aminoazido bat ematen dago. Hau oindala urte asko ezaguna, eta jarri dutzu eta adibidez hemen, insulinian genian kodigoa zein dan, eta azpixan zein dan bere aminoazido katia, oza, gene honek ze proteina ematen daben. Baina hau azkenian kate bada. Proteinak dauzke egitura primario badala katia, hau teorikoa, eta oso problema bat aspaldidan idakiguna da, kate honek ze struktura sekundario, oza, da, atomo honek eren artian interakzionatzen debenian, bi aukera bakarrik dare, aldabein edo alfa helize bat, edo beta horri bat, ez dago beste aukeraik. Eta hau, ikerlarixak aspaldidanik sekuentzia primarioa ikusten aldogu ebatzi zein izango dan struktura sekundaria. Problemia dator, helize eta beta horri honek irudimentxotan bebai struktura bat hartzen debe, lagorputzian. Eta hemen dator problemia. Hau, izan da, ebatzi gabeko problema bat urte askuan. Oinarte, algoritmo honek sortu zian erarte, itxen ginuana, erabiltzen ginuan teknikak, die honek irurak. Nere zentruan konkretuki erabiltzen dugu lehenengoa dela isa-espien kristalografia. Itxen duguna da, aztertzean nahi dugun proteina kantidade handi bat sortu bakteriak erabilitza, proteina hau kristal egituran egotera forzau, eta gero, isa izpixak bota kristalonei, eta difrakzio patroiak etara dela atomoen kokapen azkenian da, itxen jau proteinei radiografisa bat. Eta radiografisa hau ikusitza, aldogu ebatzi modeluak erabiltza, zein dan irude strukturia. Baitza erabilileike resonantzia magnetiko nuklearra edo mikroskopia krioelektronikoa, baina hori, nire zentruan espezifikoki isa izpixak erabiltzen ditugu. Zein dan problemia? Hau dela, denpora asko eruaten dau proteina bat sortu, kantide nahikoan kristalak sortu, isa izpixak eta kreston dirutzia bia da. Kontatzez oskuen gure zentroko honetan da biztenak, oindala urte gutxira arte, 3 pertsonako talde batek urte bete inbiazebala lan proteina bakar baten strukturia ebasteko. Orduan, zela hausan horre arazondi bat eta diru asko kontsumintzen sana, itxen sana zan, 2 urtean behin itxen da konkurso bat deitzen dena CASP, Critical Assessment of Structure Prediction. Eta hau da, munduko ikerlari danak juten die eren laborategiko modeluekin, ze problema hau danak dauk eta danak saiatu die ebasten orduan, juten die, biltzen die 2 urtean behin nun baitzen, eta da konkurso bat. Dare, 2 proteina beti ja ebatzitza darenak strukturak, baina ondio publikau barik darenak, eta ematen dutze erei proteinen sekuentzia primarioa, eta esate dutze benga. Zuen algoritmuekin saiatu irudeko struktura ebasten. Eta oso rendimendu bajuak lortze zeben. Ikusten duzuen horregian da puntuazinua. 100ko puntuazinua da lortzen debela predikzio perfecto bat. Ikusten duzuenez, 2016 arte 40 da topia lortu debena. Eta derrepentian, 2018an, alfafoldekuak, oza, Googleekuak juntzien eren algoritmuakin, eta
Ixa 160 aldu ziren danak, aluzinauta, ze urte pila bat zuiazten ezin aurrera inonekin. Eta derrepentian, 2 urte berandu, 2008an heltzen die Alpha Fold bixakin, 2008, eta hori, eta ixa heldu ziren 180. Ostra, danak ziren aluzinauta. Eta horregaitxik hau izan da Nobel sari xaman dotze Alpha Fold bi honi, bueno, Alpha Fold eta Alpha Fold bi honi esker. Eta lortu zeben, biologian urte askotan diru asko inbertidu zen problema bat ebastia sare neuronalekin. Eta oin saiatuko nahi zen, nien nahi zein teknikoa ni biokamikari izan naiz, así que nahi bozu intervenidu detaiak emateko, perfecto, baina bueno, saiatuko nahi esplikatzen pixkat, ze dagon Alpha Fold honen atzian. Da pixkat detai askotan sartzeke, baina guk ulertzeko. Azkenian, Alpha Foldi itxen jauna da, guk nahi dugun sekuentzia primario bat sartu, eta nahi duguna lortzia da irude struktura. Orduan, ontarako itxen da bena da, struktura lineal hau 2 kaminotatik pasau. Bat, da, existitzen dien datu basietan, topau, beste espezie baten proteina iguala beste espezie batzutan ja batzitza dagon, eta baitxa itxen da bena da, sekuentzia primario honen arteko, aminoazioen arteko relazioak aztertu binaka. Eta hola sortzen ditu 2 matrize. Pasatzen da, lehenengo sare neuronalera, hori, eta itxen da bena da kalkulo batzuk, eta pizkar refinatzen ditu 2 matrize honek. Behin 2 matrize honek pizkat refinauta darela, 2. sare neuronal badaukogu, eta itxen da bena da, lehenengo borradore bat moduan izango basan, lehenengo struktura bat eman. Ta itxen dago iterazio hau 3 aldiz. Lortzen da benera arte azkenengo struktura finala. Eta hemen ekarri dutzu eta adibide moduan zuek ikusteko, 2008ko konkurso honetan zela izan zen, berdian daukogu emaitza esperimentala laborategi baten lortu zana, eta erak urdinean lortu zebena eren modeluekin. Gainera, esan biharra dago, Googleekonek, DeepMindekuak, inzeben gauza hon basala hau dana kodigo zabalixan jarri. Hau dana publiko lagazeben, nahi zeban ikerlarixak erabili izateko. Eta horri eskerroen guk, gure sekuentzekin aldogu bebai predikzioakin. Eta honetaz gain, bebai inzeben asan, sekaro, ontarako imaginauko zuenez, kalkulo pila bat inbiadie eta konputazio pila babia da, zentro askotan ez dagona gurian adibidez. Orduan baitxa inzeben izan zen, datu base hau sortu, Alpha Foldeko predikzio danekin, eta orduan guk asko zerrez hau daukogu, ontxe juten gure nik topatzen mot nire analizisetan. Laginak aztertzen nago, eta ikusten dut, karras genia da, superimportantia minbizizan garapenean. Ba, noia hona ikustera, eta bebai aldoteuki estrukturian eiz, eta ez egone batzitza, gaztau biharrian diru pila bat nire zentruan ebasten, baia predikzioakin jolastu neike, ze badakit nahiz eta esaktu aiz izan, ba, aproksimazio oso hona dela. Eta honek dauzkan aplikazioak dia asko eta oso onak. Esaterako, ja behin proteinan estrukturia dakigula, kapasaga farmako berrizak sortzeko, ze baldin bakigu aktibidadian undagon, aldogu sortu molekula txikixau bat hau blokeatzeko. Bebai, minbizizan kasuan mutagenesis handixa dagola, ba aldogu sekuentzia primario hori pixkat aldatu eta Alpha Foldi eskatu aber zela aldatuko zen estrukturia. Baitxa beste gauza bat oso garrantzitsua dana biologia ulertzeko da proteinakeren artean zela interakzionatzen da ben. Hau askotan esperimentalki oso zaila da ikustia. Orduan, behin ez hautzen dugula proteinen egiturak, errez haue batzi geinke eren arteko interakzioa zein izango dan. Eta baitxa oso garrantzitsua proteina berri zen diseinua. Eta adibide badago, zientzian ez da nire arlua, baina topatzen bozu mikroorganismoa eta adibidez, kapasa dana plastikoa degradatzeko, oine birziklapenakin eta oso funtzio interesgarria da. Lortzen bozu jakitzia, ze proteina dan plastikoa degradatzen dana, aldozu sekuentzia hori ebatzi Alpha Foldekin eta industrian artifizialki proteina igualak sortu gure plastikoak degradatzeko, esaterako. Orduan hori izan dana. Oine dozen galdera obaldin bakoa zu ez niretako danondako, erantzun gotzu ego. Eskerrik asko. Baten bate galderan badauka? Ez, bueno, pentsatzen ginuan esan erreza.
Bai, barkatu, bai. Banoia. Bale. Eskerrik asko. Ez zuk azkena esan dozunak gauza bat ekartzen doz burura. Esate baterako, sortutako artifizialki ez da proteina horrek ero, baina plastikua degradatzeko balio dezakeela eta hori frogatuta da. Baina bakarrik plastikua lanere azalabe bai? Eskara, hau ez da, nik ez dut honei buruz ikertzen, eta ez daukat informazio asko, baina honi esker aldozu nahi da, zuk baldin bakizu proteina batek funtzio konkretua daukala, gure azalan eta plastikoan arteko strukturia oso ezberdina da. Orduan, bat kapasa baldin bada plastikoa degradatzeko, nik pentsatzen dut, ez da euskat esperimentuak hau demostratzeko, baina ez da bela asala jango. Orduan, honen gauza hona da, zuk aldozula, zuk baldin bakizu proteina batek funtzio konkretua daukana, aldozula replikau jakitzek ezein da benetan bere strukturia. Eta aldozu esan, sekuentzia badakit hau dala eta mikroorganismo honek hau itzen dau. Aldozu eskala industrial baten sortu, adibidez insuliniak inola itzen da. Itzen dana da eskala industrialian sortu tratamenturako, proteina bada bebai, orduan hori. Eta bebai funtzio espezifikoen batura batin. Badakit proteina honek plastikoa degradatzen da bela, sonalde honekin, eta badakit beste batek degradatziaz gain sortzen da bela beste polimero bat. Igual aldote eta itzen die esperimentalki sortu proteinak como Frankenstein batzuk daukena funtzio bat baino gehiago, eta hau dana da posible ebatzi dalako eren estrukturia. Baina, ingeniero asko dare hontan lanian ez da nire kasua. Eskerrik asko. Galderan ba gehiago. Bai, horra aurrian beste galdera bat. Bai, Ionek garatu duen gaiarekin, bankuak eta azkenian gizartea eta interesak. Kalitatezko datuak, agertuko dan guztia nola jakin dezakegu sinesgarria dela ez dela? Esaten dut, Jokinek garatu duen bidetik, danazien kalitatezko ez dakit datu basiak ero algoritmuak. Eta bankuetarekin hasi zaraneanik interesak, politika, fake news, horre guzti horrek, torri jataz burura. Azkenian be, elkarlan bada honez, ez da? Guzia, elkarlan bada hola. Orduan, ni saiatzen nahi zui laguntzen, da zu be saiatuko zan nedi laguntzen. Orduan, ni beti saiatuko naiz, alik eta datu honenak ematen, edo nola alik eta onduen itzen prozesua, gero biharko egunean, zuk nedi lagunduko dozasunean bebai, berdina izateko. Hemen onartzen da, danik itzen debela alik eta onduen. Gero badauz ikerketa lerruak, aztertzen debena, adibidez, banku batek nahitxea gauza gaizkitzen baldin baitzu, horrek nola eragingotza danai, ez da, hori be ikertzen da. Ni adibidez nien naiz hortan sartzen. Nik onartzen dut, danek ondo itzen dela prozesua, eta orduan, eta hori onartuta, nola gadatu lehizken gauzak. Baina, esatuzena be, existitzen adazu eta jende asko ikertzen dago dibe, nola inleiken, adibidez, bi banku baldin badauz, eta batek nahitxea sortzen baldin baitzu datu txarrak, ez da, bestia iez eragitzeko zein leiken, eta ze mekanismo erabil lehizkean, hori ikertzen da. Nire kasuan ni adibidez, nio inabil nik itxotena algoritmoak gadatu orokorrak dianak, hau da, ez dut gadatzen algoritmo bat, kasu zatz bat edako. Interesgarri da, danerako balio izatea. Adibidez, inotan lehenengoan, nik probaketen ditut datu medikoekin. Baina ez da helburua bakarrik datu medikotadako funtzionatzea. Ideia da, datu medikoa, bankuak edozein datu mota, adibidez, mugikorregoekin bebai, funtzionatzea. Orduan, oinarrisa potentia izan behar. Ezin dozu gadatu algoritmo bat, kasu zehatz baterako bakarrik. Nere kasuan jakintza basikoa sortzen, gure ideia hori jakintza basikoa sortzia gero tratamentuak garatu alizateko, baina kasu danean, sin animo de lucro, guk dana publikatzen dugu hori da gure ikerketian basia, bai.
Bai, hemen esatia ikerlanen gure enpresan azkenian dauzkou proiektu batzuk investigaziokoak diela gehiago ezagutza generala o modelo generala oakitxia, gauza berrixak topatzia, eta gero daukau transferentzia enpresetara. Horria bai dia soluzio espezifikoak eta sortzen ditugun modeluak dia helburu zehatz batekin sortzen ditugunak. Beste galderaiko, beste esan duen zozer, ez dauen agarbi, o komentau ez duen zerbait, Orokorrean be bai, adimen artifiziala edo zer guza. Eskerrik asko da noi etortziarren. placer bat.